Alcándora. Alcándora bat behar nuen aspaldidanik. Bukatu da azarla. Bukatu da nire ametsa ere. Domus aura bat nahi nuen gomutak eta liburuak gordetzeko. Ezetz esan dit errekaren murmurio mutiriak. Sartu naiz bada Alcándorara, barka, dendara eta atorra sagazti. Dena lore zuritan biluzik. Kuadroduna, inpirina, ni bezain ederra nahi nuke. Barruratu naiz errezelen atzean errezel hori gabe eta dendaria etorri zait bertara. Bularka zerutik jaitsita. Apenas biluztu gara, biluztu nau osorik, eta bere ipurri simetrikoan ezin zitekeen gauza txarrik egin. Antxe gelditu gara hormaturik, metro kuadro hartan kuadroka, eta naskatuak esaten zidan maukak jaisteko belardiraino. Kasu egiteko hanken artean piztu zitzaion eguzki kotoizkoari. Eta nik ezetz bada, liozkoa nahi nuela, ehun liozkoa, linazizoro potoloetan jasotako Alcándora. Bular bat ukitu nion gero, edo segidan nahi gabe, nahi gabez, eta bestea ere etzen ilargia baino itxusiagoa. Musu eman zidan eskatuak gibelarrian, musu berriro ere birikaren estuasunean, halako batean errezelak ireki ziren. Ispiluaren aurrean biluzik geundelako lotsaz Alcándora ipini zidan esekitoki haragi gorrituan. Ondo neukala esan zidan kulerori gabe, barkatzeko baldreskeria ura guztia. Nik ordea baldreskeriari bat ere ez zegoen tokian, ezin izan nuen bat ere baldreskeriarik ikusi.